Amorrua eta itxaropena, kontrako bi sentimendu, baina izarnen begirazazu, zeren aurrean gauden gu. Udaletxea bere balio, bere ormata zimendu. Garai batean kasino batzen, ta alaxe jarraitzen du. Bai kasino bat eman lezake, orain begira jarrita. Non baitez baitu asko aldatu, orain ere dinamika. Udal kasino izendatzea, naizta ez litzaken polita. Gaur egun ere aberatsentzat egiten du politika. Ta politika horrekin gaitu beste guztiak ber birrintzen. Nola auzoak ez diren hasi elkarrekiko berdintzen. Euskaraz ari geran bindio, ta pentsatzen ari nintzen. Gu ere aurki jarriko gera, turistak entretenitzen. Ai Donostia, ai Donostia, zederra zeran, errezaba ohartzea. Bidaia gida batean izan, lezake alako katxea. Baina turismo masiboak du, zuloa edo atzea. Turisten zain.